Kaixo Gazpi, badira egun batzuk webgunea martxan jarri genuela, jende askok parte hartu du bertan, eta orain aurkezten dizuegun erronka honetan, jende askok parte hartzen nahi du. Bertso erronka bat izango da. Eta hola labur-labur esplikatzeatio, hauxe izango da jokua. Puntxua botako du nik, ni hasiko naiz, eta puntxua botako diot Ibon Sotili. Ibon Sotilek bertsoa bukatu beharko du, eta era berean puntxua bota beharko dio beste pertsona bati. Eta horrela, kate bat sortuko dugu, eta amaiera ikusiko dugu. Duzena. Gure nahia da, legazperrek elik eta jende gehienek parte hartzea, bertsolari eztienak, eta horretarako, doinu erreza jarri dugu, maritxundu da zoaz. Orduan, aztibiliz, zati urrengoa zu izan zaitezke. Beraz, Ibon, hemen nere puntxua. Londres aldera doa, lehenengo puntua.